bertsoka. Bertsoka, bertsoka. Bertsoka, bertsoka. Arrakastari buruz hitz egiten dugunean. Nire ustez izugarri gara, eta ez dakit Europan beste nonbaiten gertatuko da edo munduan. 21. mendean eta mendebaldeko gizarte batean jendeak lantokietan, arraindegitan, parkeetan, tabernetan ahozko literaturari buruz hitz egitea. Milaka eta milaka lagunek kalean hitz egitea rimeri buruz, bersoi buruz, metrikari buruz, poesiari buruz, elkarrizketa bati buruz, dialektika bati buruz. Iruditzen zait euskaldunoi buruz gauza on asko adierazten ditula horrek. Jendearen eskura dagoen kultura adierazten bagara, jendeak jolasten du bersoarekin urteko edozein egunetan, parrandetan, tabernetan, bertso eskoletan. Ez dakit benetan konstiente gara horre daukan aberaztasun eta balioaz. Eta izugarrizko altxorra, bertsozale elkarteak bere lanaren bidez, txapelketa garaian lortzen duen gauza bat, fenomeno sozial bat.